Apurtxo bat egiturez, esan duzu, bueno, zeuri modu dinamikoan lan egitea gustatzen zaizula. Oraintxe egitura handi baten sartu zara Jaurlaritzan, eta Googleen ere egon zara lanean, ez dakit. Zerikusirik ez daukate. Ez daukate, eta horregatik galdetu nahi nizun, ez dakit Googleen ikasitakoak eta ikusitakoak, zelarrek ezin dira kontatu, ze badagor klausula bat, ez, konfidentzialtasuna gordetzekoa. Bueno, Google azken batean da, nik uste oso, bueno, orain Microsoft, Yahoo eta Amazon, ez, fusionatu omen dira beraren kontra egiteko, ez? O, bueno, bentsate, ez dakit, ez? Bueno, Google nik uste dela oso paradigma enpresa ikuspuntutik hemen Mondragonen egon da, eta, bueno, kooperatibak hemen ere ukita, eta ez gutxi esten bereiek egindakoa, baina badala pixka nik uste dut, etorkizuneko enpresa horren paradigma bat, ez? Gauza honetarako eta gauza txarretarako, ez, nik horregatik, ez? Osea, batzutan, badirudi maximalista ego izan behar gehala, ez? Jo, nik uste dut, distantzia puntu bat ere grisa aldarrikatzea ez dago lagaizki, ez? Nik esan dut, independiente, zubigile, baina nik uste dut, nik ez duanik sentitzen ez, eta enpresa munduan gauza berdina, ni partziala naiz, ez naiz inpartziala, ez? Eta nik uste Googleen ikusten nuena, jo, oso sistema flexible da, baina horrek ere enpresa estilo hori balio du, organizazio estilo hori goienan hori egingo bagenu, imaginatu dezakegu, ez? Bazakit langileen osasunerako oso egokia zen, azkenean da oso perfil, bueno, ez, kriston crack figura horretan sartzen dira, ez, azkenean munduko honena dago, ez, kampus baten itxura dauka, unibertsitate baten azkenean enpresa bada, baina azkenean ikasteko enpresa bada, ez, azkenean, orduan horretik ez daizu gauza onurak baditula, baina kontuz, ez, jarri behar dira ere, baina nahi gustatzen dena, eta nik hartuko nukena lantaldeak antolatzeko eta proiektuka lan egiteko modua, ez, hori, bueno, Jaurlaritzan nik tartekan ere muan saiatzen nahi naiz, eta, bueno, eta estilo bada azkenean, ez, baina, bueno, bai, azken administrazioa bere dekretuak eta bere printzipioa dauzka, enpresa pribatutik zerikusirik ez daukana, eta bai esango izu noski oso gogorra egite zaidala, hori izatzea, baina, bueno, bada, hasierako zailtasun bat, baina horrek ez du esan gauzak ezin daitezkenik horrela egin, ez? Orduan, ezberdina da, dudarik ez. Dagoeneko aipatu duzu, esaldi bat galdetzerakoan musikari baten ekarri duzula, eta zeuk elkarrizketa askotan berrikuntzaz galdetu dizuten noski, eta imaginatzen dut aspartuta egongo ez darela betiko salpenak emateaz, baina beti ekarri dituzu galdera horietara musikariak eta artea, berrikuntzarako enpresek artera begiratu beharko luketela, diozu askotan. Bai. Beste pentsatzeko modu bat da, ez dakit, beste eskema batzuk? Ez nago pentsatzen, Jose Antonio Marina idala nik uste sorkuntzaren gaia kognitiboki edo landu duena, ez? Eta pentsatzen egin zen, zergatik, ez? Pentsatzen erantzun egoki bat ematen, ez? Zergatik enpresa edo kudeaketan edo gizarte mailatan behiratu behar dioten sorkuntza basiko arte, musika, literatura, jo, agian, derrepente ustu egin dialako kontzeptuetaz ere. Oteiza, ekarriko nuke gogora, ez? Utsa, euskararen utsa hitza oso interesgarria da, Oteiza planteatzen bezala, ez? Osea, erderazko puro y vacío. Ez? Utsa, euskerak hor badauka, nik uste ez daki beste hizkuntzekin hori filologo batek, hizkuntzalari batek, barka dieza dela, ni baino askoz jaoa izango baita gauza hauetan, nik uste dut alde horretatik berriro betetzeko beharra, ez? Guruen inguruan, aipatzen zen idan, ez? Guruak eta enpresa mundua eta sentitzen, baina guruen tenorea nire ustez bukatu eginda. Baina bukatu eginda, espai dago inor zuri soluzio egokia emango dizuna. Gaur 11 ese da, ez? Irailaren 11, ez? Zein pentsatu behar zuen hori gertatuko zanik eta bar, ez? Orduan jo, gure gauzetarako eta gure lanetarako eta nik uste guruak, ez dakit ez, nik uste pentsalariak egin zutena edo egin dutena, oraingoak eta aspaldikoak irakurtzea beti ondo dagoela, eta horretik pentsalari dodanean, Chomsky bat izan daiteke, noski, baina izan daiteke ere Oden poeta, adibidez, edo Italo Calvino bat, edo askotan oso interesgarria dago, oso liburu niri asko gustatzen Medici Effect, el efecto Medici,
Eta esaten nuen berrikuntza esadipatzen duzen. Eri berrikuntza zergatik planteatu nolako ikastarotan arte, kultura, zientzia, teknologia eta enpresa eta berrikuntza intersekzioetan gertatzen dalako berrikuntza.